Ingrid eta Kari, elkarrengana hurbildu, kaixo, elkarrengandik urrundu, agur, lastan bat, eta gero amildegia. Hemen gelditu, bi pauso arantz, balsean baileuden. Begi baten barruan, ezpain baten ondoan, ezin hurbil urrutiago, jira biraka, aterantz, mairantz, beti rantz, rainoaren uko mitikoa. Izerdi patxetan ni, bustitzeke beraien Espainiak, hain baitira aragigabeak. Neke eginik, etengabe darraizkien kamerak, ezpaitie atxedenerako arnasarik ematen. Agortu da oasi izartxua, ahoratu dut kraska, azken krispeta, musu infinituaren erreinua, desagertu baino, 100 mende lehenago. Historiako musurik luzeena.